liburu hau egun batean gertatzen den istorioa da. Bertan, Bix eta Musi 15 urteko gazteak dira. Ta Siri aldeko gerran murgildurik daude. Hauek, beren inguruan dabilen frankotiratzailea aurkitu behar dute, jende ugari hiltzen ari baita. Horretarako, Jaguar nagusiak Abas gaztearen laguntza ematen die. Hiru gazteek zuhur ibili behar dute beren ingurua ez ezik, baita beren herria defendatzeko ere. Egunean zehar, Bix protagonista ezkutatu dagoen neska batez maitemintzen da, Haifa hain zuzen ere. Historia motza da, beraz, ekintza gutxi baina trinkoa gertatzen dira. Hala ere, bukaeran frankotiratzailea aurkitzen dute. Zer gertatuko ote da? Lortuko al dute hiru gazteek bizirik irautea? Eta beren etxaila harrapatzea? Eta nor izango da frankotiratzailea?